egunon da eskerrik asko, gogoetaren plaza honetara hurbiltzeagatik. Laugarren saioa da gaurkoa, laugarrena eta azkena, Gerediaga elkarteak eta jakinak bigarren urtez jarraian antolatu duten ekimena da, gogoetaren plaza, eta urtengoan Durangoko azokak 50. urte urren borobei hori bete duela eta atzera begira jarri beharrean, aurrera begira jartzeko asmoz antolaturiko jardunaldiak dira, kulturgintzak, sortzaileek, hemendik eta aurrera begira etorkizunean zein erronka izan ditzaketen, zein traba aurrera egiteko bide horretan, landu dira ikuspegi eta talaia desberdinetatik, ezta? Bai belaunaldien talka edo errelebo horretatik, bai kulturpolitika deitzen dugun horretatik edo ikusgarritasun edo ikusezintasun horretatik ere. Gaurkoan laugarren egun honetan, bai goiz da bai arratsaldez jorratuko dugun gaia aldiz, prestigioa. Prestigioa edo prestigio eza, hitz potolo hori. Zaila defenditzen, ez da, zer den prestigioa hitz zehatzez, baina osartuko nitzak esatera, hanka sartzeko arrisko handirik gabe, badakartzala berekin batera hainbat ezaugarri. Prestigioak badakar aitortza bat, artista, sortzailearekiko, bere bilbide, jardun horrekiko aitortza moduko bat, badakar erreferentzialtasun marka bat, guztiok ezagutu edo rekonozitzen dugun erreferentzialtasun marka bat, eta badaka estimazio moduko bat ere, ez nuke esango hau betekoa edo unanime izan behar duenik, baina bai kolektibotasun batetik onartzen den estimazio moduko bat, ezta? Eta ezaugarri horiek kontutan izanik, duda gutxi egiten dugu, gaur gurekin ditugun bi gonbidatuek betetzen dituztela, nola gutxi asko ezaugarri horiek, prestigioaren ezaugarri horiek, kantugilea, musikaria, berak bere burua zehar esan hori duen bezala koblakaria, Lena, Ruper Ordorika, azkenengo 30 urte luzeetan, musikaren munduan ekarpen oparoa egin duena, lehen aipatu ditugun belaunaldioen arteko KTB lana eginez, sarri. Eta dantzaria eta koreografoa bestea, Jon Maia, azken 15 urteetan, euskal dantza tradizionaletatik abiatuta, dantza garaikiderako zubilan hori egiten dihar duena, besteak beste. Egun hon biei eta eskerrik asko, gurekin gaur izateagatik. Belaunaldi desberdinetakoak zerate, hortan dudik ez da, eta kultur esparru desberdinan ari zeratenak biak, baina, puntu haman komunen bat edo beste ere topaliteke zuen jardunean, eta horitako bat oholtza izan liteke, oholtzean, jarruten duzute lanean zuen jardueran eta publiko baten aurrean, ibilbide luzeska bat egindako zerate gainera, oholtzara, jende aurrera ateratzean, esperientzia hori, prestigio hori, zama bihur liteke zenbaitetan edo bidea errazten dizuen kontu bada, nola bizi duzue? Hasi, jo. Lehenengo eta bain ez da erresa, prestigioa esan duzun bezala hitz potolo alde batetik eta bestetik subjetibotasunez betea, eta batentzat prestigio duna da dena, bestearentzatez, eta bolada batean agian bai, eta beste batean ez, ezta? Orduan, kosta egiten da horri buruz pixka bat modu konkretuan edo zehatzean hitz egitea. Hartu duzun bide hortatik eta aipagai izan duzun hortatik, oholtzan zaudenean publiko bat zure aurrean ikustea edo sentitzea norbait badator lantzokira edo kalean. Zama baino, normalki postasun motiboa edo aurrera egiteko motibo gisa, ez da? Pintzat, prestigiotzat hori hartzen badugu, zure aurrean jendea izatea eta, egin behar duzun emanaldi horrekiko interes batuen jendea izateak, nire kasuan mintzat, motivazio puntu gisa eta hori, sabelean zeak, tximeleta jartzen dizun hori dala, ezta? Eta uste horrek aurrera arazten gaituela, normalki. Beste azepzio bat ikusi dut Googleen,
omen prestigioa dator latinezko berbatik eta lehendabiziko azepzioa omen zan trukua, iruzurra. Ez dakit, nola esan zen dian, nire alorrea ekartzeko Ione bezala, nik uste dut kantuan hasi nintzala ni bederen bestia beste zeuen gauza debekatuena hoiz ezalako. Kantuan egitea eta gainera euskeraz. Eta orduan prestigioen ideia hori oso urrunetik bizi izan du nik uste herri musikariok hemen gehienetan. Berdin. Eta ez dakit, geratuko nintzake rekonozimenduaren parte horrekin, hortixek bai, baina nik uste benetan herri musikak ez duela hortik edan, gehiago rock star sistemakin, da holako munduarekin hasi zala prestigioen ideia zabaltzen, baina ez dut uste, beste paper batean ibili garela ibiltzen zait. Rekonozimenduarekin, aitortzarekin alare geldituko zeinateke, hori zuretzat bada garrantzitsua? Bai. Hasieran norbere barrutik adeatzeko aida kantuan, norbere barruko anabasa hori antolatzeko zelan baite, baina gero denboraren poderioz eta nik komunikatzearen ideia hor da hola, da ikusi ezkeo norbe pilota atzea datorrela, horrek asko balitxo dago. Estetikaren astapenetan dago eztabaida hori, baina nire ustez beharrezkoa da entzule bat. Musika gerta dadin, pentsatzen dut ikusle bat agian dantzarako ez baitakit, baina kantuan norbeak eman da batek entzutia, orduan gauzatzen da kantua, orduan hartzen du musikak esan nahia, hori da. Eta orduan errekonozimendua importantea zezik beharrezkoa da, zentzu hortan. Beste puntu komun xamar bat izan dezakezutena, bintzate oinarrian tradizioarena edo mira edo begi bat, hanka bat, segurazki zure kasuan, eta belarri bat zurean, beti tradizioan izatearena da, ez da? Komentatu dugu, Euskal Dantza tradizionaletatik zatoz, gero kukai sortu, eta horre egiten ari zanen bidea, Ruberzuk ere beti izan dezu herri kantagintzarako mira hori, ez da? Gaur egun, hala ere, sumatzen da, zenbait esparrutan da behintzat, tradizioak prestigio askorik ez ote duen. Gogoratzen dut joan, aurten bertan Max Saria jasotzean zuen lankide Xamin Bikandik jarrera kritikoz azaldu zuela, tradizioa gutxietxia ote dagoen edo. Nola ikusten duzu hori bilak ere tradizioa tresna baliagarritzate izan duzuenean zuen ibilbidean? Bai, begira, injustu egunotan, ez da, lan berri bat prestatzen eta sortzen ari gera kanpotik etorritako koreografo batekin eta injustu gai hauen inguruan pixkat bi ikuspegiak bizitzea egokitzen ari zaigu, ez da. Eta gauza kurioso bat gertatzen da. Alde batetik, gu momentu honetan daramagune lan esparruan kukai dantzaren baitan, asko da, nazioarteko koreografoekin, zuzendariekin elkarlanean, atzerriko jaialdietan eta bar gaude, eta ikusten duzu nola guk egiten dugun hori, hau da, guk beti esaten dugu, nondik gatozen, eta zein da, azkenean gure zigilua da, eta gure izaera da, eta hori da guk aurkezten duguna. Hain justu panorama horretan, uste dut, zerbait egiten ari bagera, edo nonbaitera bagoaz, hain justu horregatik da, definizio horregatik eta zehaztasun horregatik. Eta ez gu bakarrik, baizik eta uste dut nazioartean ere, dantza esparruan eta bestelakoetan ere, baina nik dantza esparrua gehien bizi dudana da, nola puntan eta gaur egun modan dauden koreografo eta zuzendari horiek, hain justu, tradizio ezberdinak arakatzen ari dira, beraien ikuskizun edo sorkuntza berri horietarako, ez da, adibide pila bat daude, eta prestigio batetik, hau da, historiak eta ondare horrek eta ezagutza horrek daukan pixu eta benetan garrantzi, eta
kasik edukiz jazteko beraiek egiten duten hori, ez? Zergaitik bat bilatze aldetik horruztut, badagola, eta hori, bizitzen egia kanpora goazenean, batez ere atzerrira goazenean, edota kontrara, atzerriko koreografo eta jendeak gurekin lanera datorrenean, orain, Marcos Morau, Europa mailan punta-puntako koreografo eta zuzendari bada, eta hain justu hori da asko estimatzen duena, eta hain justu hori erakarrita etorri da gurera lanera, ezta? Alde batetik hori bizitzen duzu, eta bestetik, erabat ados, Xabinek orduan ez, maiatzaldean egindako aipoiek. Eta, reala da, hau da, tradizioa uste dut, klitxe moduan jasotzen dugula, ez? Oso egun puntualetarako elementu konkretu bat bai, baina horretan geratzen ari da, ez? Eta oso azaleko elementu batzu jasota, eta hortik bakarrik. Baina gero ez zaio benetan duen garrantzia edo pixua ematen. Eta nik uste hortik datozela askotan baitare aurrejuzkuak eta gizarteratzen dian edozein arlotan, dantzei buruz, jantziei buruz, kantuei buruz, edozein elementuei buruz, azalekotasun hortatik, nik uste aurrera egitea zaila dela. Eta uste hor ikusten diot benetan arriskua, esango nuke nolabait definitzearren. Ruper, zuretzat tradizioare beti izan da oinarri sendo bat ikusten duzu gutxietxia izan ote daiteken gaur egunean? Gatazka hori beti egongo da. Lehenagoko gauzak eta kontemporaneidade batekin behintzat arte alorrean eta modan eta beti hor dago gatazka hori. Nik zentzu hortan edo gure esperientzian bederen nik uste aurrekoei asko zor diegula. Aurreko kantariei ez zutelako asko ganora hondiz kontrajarri tradizio hori, delako tradizio hori esango genuke irratiaz aurreko musika eta gaur egungoa. Guk hori herentzia bezala jaso dugula iruditzen zait eta aurkikuntza handia da. Gero pentsatzen jarrita lurralde askotan hori ez baita gertatzen. Gogoan daukat nire Inglaterrako lagunei neonek erakusten zeintzu ziren hango kantari tradizionalak zen eta batez ere musika grabatzen hasi izanetik hori dena ahazturaren... Ingalaterran? Munduan ziar, eta Ingalaterran da. Baina gero nik uste zatu batuetako mugimendui esker eta asko errekuperatu zala eta hemen ez dakit zer dala eta batzuek bakizu oteiza zer nahi arrazoengatik ez da bai da hori beti egon da eta nik konsideratzen dut burua alde horretatik oso ni hasi nintzenean ona Durangora etortzen ginenean autoestopez etortzen ginean berso liburuen bila eta arestik idazten zuelako berso moldean ordura arte arloten gauza zena. Anabasa hortan nik uste jende asko gure aurretik jakin izan duela batea ekartzen bi gauzein. Nietako kantu tradizionala esaten dana kantu zaharra beti da inspirazio iturri handixa. Eta erabat uste dute dantza munduan... Eta orain galtzen ari da, ardura hori? Ez zait iruditzen. Gainera, Ruperrek dion hildo hortatikan, ez da. Talka hori beti egon da uste dut beti egongo dala, eta gainera egon behar du, gainera neurri batean, ez da. Tradizioik datorren hori, segurazki inoiz ez da izango masa kultura hori, ez da. Baina hor dago, eta era berean, badu jarraitzailerik, badu artistarik hortik edaten duenik, nik uste gakoa dela hori gure egunerokotasun arruntean biziaraztea, ez da? Ez hor tradizio garaikidea da, azkenean ere bai, ez da? Eta gizarte garaikidean leku izateak. Orduan, talka hori beti gertatuko da, ez dut gauza negatibotzat hartzen,
baino baita ere, uste dut hori badala lantzeko motibo eta modu ezberdinetan lantzeko motibo baita ere. Jabardura asko eskatzen dituzen, eta nire ustez baita ere gure presioa horrek. Esan nahi dut nik esateatako gogoratzen du nire burua hiru trukokin hasi ginenean, kantu zaharrak eta hori gauzatzeko proiektuan. Nik uste hori garbi ikusi nuela hemendik eta oso urruti nengoenean zen, eta batzen garai bat nun batzuentzako atzea begiratzea ez ote zan, kantu zaharrekin hastea, eta hori beti egongo da, erreakzio moduan edo, eta abusatu ere egin ditekelako, ez? Hau da, gauza izango litzake, ez hautatzia demagun doinu bat edo kantu bat zaharra delako, zoizik eta ona delako, eta zuri mintzo zaizulako, berba iten dutzu. Holako zozer hor badago nik uste dut. Bestalde, beste ikuspegi bat ere bada, eta azken aste honetan aztalaratu dena, Beñat Salasola idazleak esan berri du euskal kulturan badagoela konservaturismorako joera bat edo halako zerbait, eta adibide bezala beste jartzen zuen, gaur egun ez dela idazten, Bernardo Altxagak 70ko hamarkadan Pots banda zela eta idazten zituen haiek, gaur egun berak ez dituela irakurtzen badagoela espiritu kritiko eta apurtzaile batekiko, ez dakit, eten bat egon dela, eta kulturan kontserbaturismoa nagusitzen ari dela. Kultura edo kultur sormena kontserbadorea bada, ez diot denik edo ez denik, uste dut horrek analisi sakonago bat eskatzen duela, hori ere gizartearen ispilu da, beraz, gizarteare alakoa izango ote da, kasu horretan. Nik uste artearen jarduera ezberdinetan sorkuntza oso interesgarria badala momentu honetan, eta sortzaile oso interesgarriak esango nuke arte jarduera guztietan. Eta orokortu daiteken, edo konservadurismo hori orokortu daiteken, baina nik uste... Espiritu kritikoak ez duela prestigio handirik gaur egun, esaten zuen gutxi asko. Bueno, hor gauza asko nahasten dira, ez? Segurazki ere prestigio izan dezake edo ez, edo erantzun gehiago izan dezake edo ez, eta jendeak jan egin behar du, eta hor gauza asko nahasten dira, ez dut uste bakarrik handenik prestigio izan edo gaitasuna izan edo ez. Nik uste momentu enten Euskal Herrian, badirela arte jarduera ezberdinetan, eta euren artean gurutzatuz gainera oso modu interesgarrian sorkuntza oso garrantzitsuak, sortzaile oso garrantzitsuak, baina garbi daukat gauza bat, eta da gauza gertatzeko testuinguruak behar direla. Hau da, animaliak bere habitat bat behar du. Eta, gauzak kasualidadez bakarrikan ez dira sortzen. Eta, hau da, baldin badago kontestu bat eta habitat natural bat jende horrek bizitzeko, elkarrarremantzeko, bere sorkuntzak plazaratzeko, publiko batek naturaltasunez hori jasotzeko, eztabaida pizteko, hor guzti hortatik, seguru aski askoz modu naturaleagoan sortu daitezke gauza guzti horiek. Horri ere oihartzun mediatiko bat ematen bazaio, eta hau da, zerrenda oso luzea, ez nuke lupa jarriko bakarrikan sortzaileek eduki dezaketen gaitasun edo handiago edo txikiago edo vanguardista edo konservadoreagoan, baizik eta, uste dut hori azkenian dela, gizarteak duen joera orokorra, eta horren lagin txiki bat. Kontestua ezinbesteko, ez dut irakurri hori artikulu hori, baina ez daiteke konparatu. Hemendik hasita Durangon, artian, 50 urte artian, hau Elizako atarian egiten zenean, eta ez du ikusirik munduak, eta batez ere ibitzen zaite
Euskaldunen mundu asko normalizatu dela, kako txartian horrek esan nahi du erakundetan sartu dela, iritsi zaite egitura handi bat egin dela, maiz pentsatzen dut egitura hori ezotedan, hau da, jende gehiago bizi dela euskararen kontutik ezenez euskara sortzen. Badago desoreka bat, eta iritsi zaite orain ezote gabiltzan olako estabilizazio gune batian, nuke ahaztuko hizkuntzare bai, hau da, batuaren bilakaera, Bernardo Atxagak erabiltzen zituen Etiopian soilik, beilegi, gaur egun edozein teleberritan entzuten ditugun berrobak, baina garai hartan ikeragarri exotikoak zirenak, eta kontestua oso importantia da, evidentia dan arren berritzatea, ateako litzaken Benito Lertxundi, Mikel Laboa, Xabier Lete, Nacho de Felipe bezalako belaunaldi bat ikastolen sorrera gertatu ezpalitz demagun, eta herri guzia mobilizatu ezpaleo, eta potien denboretan, nik uste dut, ere mulatz batetik gentozela, eta han zeuen intuizio hori haustearena, gauzatu dela, gehien bat han ibiltzen ginenok, gerora jardun dugulako norbere bidetik haiketa, aurten, takizen liburu argitatu dienan, ibili ginenetarik, ez? Esasaren handia, Jose Mari Iturralde, Bernardo Atxaga, Jon Juaristi bere bidetik, Manu Ertzilla, eta gerora Jose Julián, Bakedano, edo Urrutia Kapo, hemengoak, denak liburu berriekin, eta orduan horrek ematen dio ari, agian bere momentuan ez zeukan itzal bat, nik burua goratzen dut askatasunaren lokaletan imprimategi erdi klandestino batian pot egiten, gau osua, gau pasaginaz, eta hoxe zan... Horein badu prestigioa potek, baina gara jartan... Prestigioa du, bai, baina agian da, lehen esan dudanagatik, badagoelako jende haunitz hori estudiatzea eman da, ez? Ezakit noraino dan hori gero benetako zea bat, ez? Hori ezakit neurtzen, baina testu ingurua era bat aldatu da, eta nik uste ez dut dudarik egiten Jonek esaten duenaz, talento handixa dabil, eta uste dut gehiago dala, noait esateko, eskaintza handiago dala eskaera baino, nik holatxe ikusten dut, oraindik ere. Hau da, gauza gehiago egiten dira, entzuten diena baino, irakurtzen diena baino, eta gehiago ez bakarrik numerotan baizik, eta kalidadez ere bai, eta zugu suerte handirik izan kultura alorrean Euskal Herri honetan, baina aldatuko da. Hizkuntzaren aipatu duzu, gaietako bat bezala, zegoenik eta gauzarik debekatuena euskeraz kantatzea zela oroituz, zenbaitentzat hizkuntza bera eta euskeraz, kasu honetan euskeraz kantatzea muga izan liteke edo traba zabaltze bidean, zabaltze horrek dakarren prestigio bidean. Ez dakit hori nola bizi dezun eta aldiz, dantzak beste lenguaia bat eskatzen du, gorputz lenguaia bat, ez dakit erresagoa duen bidea, bai zabalkunderako, bai prestigiorako. Bueno, ez dakit prestigiorako ezetz esango nuke. Uste dute zabalkunderako, nazioarteko zabalkunderako, bueno, agian, baina ez luke zertan ere bai, ez? Betiko adibidean, zenbat kantu entzuten ditugu atzerriko taldeena, bueno, hizkuntzari Rammstein alemanan ez dakit, entzuten dugu, eta hor dago, ez da. Bueno, ez dakit askotan diren lehenokoari helduz azaleko arrazoi edo aitzakiak edo benetan eremu hori landu gabe daukagula, ez? Eta mugaz gain, igual muga hundiena da, klabe horretan herri bezala ere ez gerala jarri.
orokorrean. Zalantzarik gabe, gure kasuan arte eszenikoen esparruan, antzerkiak agian batzutan badauka muga hori, antzeslan bat kanporatzean, bestela azpitituluak eta bar, eta dantzaren kasuan ez, ezta. Nik askotan esaten dut, batzutan gure ikuskizunek testua daramate, baina ez daramatenean ere euskera daramatela, ezta. Nondik sortzen den lan hori, ez, naiz eta esplizituki momentu horretan ez azaldu badagoela. Eta, batzutan kuriosoa da ze kombinazio sortatzen den, ezta, publikoaren artean ere, bai. Pixkate gure sortze eremua, pixkate euskeraren eremutik eta, bertan modu naturalean bizi den sortzaile edo publikotikan, eta beste batzutan, dantza zea hortatik datorren publikoa, ez? Eta kruze hori batzutan interesgarria da, ez? Nola batek deskubritzen duen, uniberso berri baten edo berea ez den ohiko uniberso baten esparru bat eta besteak bestearena, ez? Eta batzutan, kuriosoa izaten da kombinazio hori, eta uste beharrezkoa, hau da, uste dute askotan euskal kultura edo euskal dantza, euskal musika hori dara magula, nik uste honen etorkizuna etorri beharko lukela naturaltasunetik, hau da, dantza egiten dugu, musika, antzerkia, izan daiteke euskeraz, gazteleraz, inglesez, testurik gabe, eta gauz horiek normaltasunez jasotzen ditugunean, uste dut horraz daiteizkela etorkizuna ere modu lasai edo natural batean somatzen. Hizkuntzaren hori nola bizi duzu, Ruper? Orduan debekatuena zelako, baina arez geroztik ere autu irmoa egin duzu, beti euskaraz kantatzearena? Bai, orduan debekatuena estilistiko, jarrera bezala be bai, ez? Ni Joni Rotenen kintoa naiz, Sex Pistols, orduan, eta hemen ez zan olakorik. Eta orduan, zeuzer egin biharra zegoen, baina Jonek esaten duenakin lotutanik, ibitzezek kiroltasunez hartu behar dugula hori. Hau da, gure historiari begiratuta hemendik mundura atea dien musikari guztiak, Euskal Herrikoak ez dira atera Euskalaren bitartez. Gaiarrek edo Fagoak edo Rabelek, ez? Gerora ere diskoak eta hasi zienean gehien bat hemendik espainolez edo frantsesez atea dira bertako kantariak, Luis Marianotik hasi eta dakizkizuen pop izar batzuk edo dakit mozedades zer nahi, eta hori lege mundiala da, komeni dela zuma pixka bat aldentzia, askotan ikuste ditugu gure arazoak erreproduzituko baginitu munduko denak, eta komeni dela pensatzia, improvisazio pianista bat, ez dakit kalataiudekoa, norbeak euskeraz kantatzen duenean bezain marginatua dela bere estiloagatik. Badago homologazio bat irratitan entzun gai dena, demagun munduan zihar, eta horri hizkuntza bazterreko batekin, edo homologatua ez den hizkuntza batean kantatzia da, estilo bitxi batean sartzia, eta horrek jartzen zaitu Brooklyngo improvisatzaile baten parian, eta hau da, ez zaude radarrak ez zaitu harrapatzen, ez? Eta nik uste dut hori kiroltasunez hartu behar da zen, eta egile naizen partetik, edo hor kontua da norainoko traba daukazun zuk zeure eginkizunean, Euskera ote dan putzu zea bat, ahortua, eta ala, nire kasuan bezalatzu, zenbatak gehiago egin, are eta urrun hau ikusten duzun noraino joan zintezken, eta nik uste ez da erretorika hori. Oroitzen naiz Ameriketan ginala eta zinegile famatu batekin bizi nintzen orduan, eta honen genuen bideo bat probestuz nire kantutxo batekin, eta han ginen ez da baidan, hango telebistan eman zezaten, eta abar, eta esan zuen batek, honek euskiaz kantatzen du oso hizkuntza gutxituen, 500 lagunek hitzitute. Esan zuen amerikanoak, hori oso ona da, hori hemen
guztiz preziatua da, zen eta ingeles edozeinek kanta ezake, baina halako hizkuntza gutxitu batekin, hori hemen salgarri da, ez dakit. Marketing hori nik ez dut ezagutu. Baina demagun badela, Euskaldun, neure sasoian atea dienak, halako maiztasun batekin, gehienak esango nuke lotura ideologiko batekin gertatu dela hori. Hau da, Euskaldunak eta lerro batekoak izateatik eukidutela oihartzun bat, jaso dutela, musikari inungo baliori kentzen ez diona, biztan dena, baina hori hola da. Eta nik ustut esperimentatu genuela zerbait alako irutrukurekin. Nik kontuatzen nintzen erresago zala nunbait komunikatzia kantu zaharra denean hemendik kanpo, zen eta horrek egiten du borobildu ideia. Hau da, euskera da antzinako gauza bat, eta hauek kantatzen dute aspaldiko kantuak, beraz, baina gero zuzoa zenean demagun kontemporaneidade bat planteatzen duen musika batean da espainolez, eta hitz egiten duzu lasai, jendeak esaten du, baina honek zertako kantatzen du euskeraz. Sofistikazio handia eskatzen du horrek, baina kontestu hortan, hau da, munduan zihar nork entzuten du rock alemanez. Eta oso hizkuntza indartsua da, hau da, ingelesak badu hor homologaz, ni behintzat koloniaren semia nahi zortan, ez? Bai, eta adibideak uste horrela 11 daudela, ez? Eta 11 suertatzen direla, baina orokortasun hortatik, hau da, sortu egiten dugu, musika, dantza edo dena delakoa, eta kontestu orokor hortan. Gure auto bat da, izan daiteke hizkuntza batean edo lenguai artistiko bate bitartez edo sortzea, hori da gure autua, baina gero panorama orokor horren baitan gaude. Eta nik uste lehenengo premisa kalitatea eta jendearen gana iristea da. Eta hortarako motibo bat izan daiteke hizkuntza, zalantzarik gabe, askotan lehen esaten genunarekin, atzerrian autentizidade batekin edo lotzen da, edo exotismo puntu batekin ere bai, baina ez da mu bat eritsi zaitezken, adibideak etortzen zaizkit, baina testuarekin ere, nuila, Joseba Sarrenaindiaren testuetan oinarritutako ikuskizuna egin genuenean, gu euskerazko bertsioarekin izan gea Mexiko DF-en, Kolombian, Ekuadorren, eta antzokiak betetazean, eta jendea unkitzen zan. Egia, beste askotan badaukagula, testurik gabeko lanetan, pasatzen zera berdin du nongoazaren, alemana, kanadiarra edo euskalduna, pieza hori edo ikuskizun konkretu hori gustatzen da edo ez, edo funtzionatzen du edo ez, eta ez dago irakurketa gehiagorik, ez? Ez dugula zertan beti egon behar gure ingurun ezera hortan, nik uste gure autuak egin ditugula, garen lekukoa gara, sentitzen duguna sentitzen dugu, baina ateratzen gara eta bere hortan funtzionatzen du, edo funtzionatu dezake, gauzak ondo egiten badira. Jendearen gana iristeko behar hori aipatu duzu ezta, eta gogorakarri nahi nuke hemen lehenengo egunean jorratutako ikusgarritasunaren zera gai hori, goratzen dut, Asiz Kurmeneta eta Andoni Gaina aritu zian, ezta? Asiz Kurmenetak garro izaten zuen, bere etxean ere etzela sentitzen anfitrioi. Andoni Gainak beti ere Euskal Hedabidei begira jarriz, esaten zuen zenbaitetan gehiegizko ikusgarritasun bat ere egon litekela eta hori kaltegarri izan litekela. Zenbaitetan inflazio moduko bat egongo litzatekela, asko ekoitzia asko sortzen dela Euskal Herrian eta sarri sortzen den guzti horri ematen diogula garrantzia guk hedabideok edo bihurtzen dugula albiste. Prestigiorako bidean, pentsatzen dut, ikusgarritasuna logikak ala dio ezinbesteko urratsa behar duela izan. Ikusgarri, sentitzen duzu zuen burua? Orokortasunean ez, hau da, guk askotan broma egiten dugu gure ensaiotan, ez da? Guk egunero ensaiatzen dugu, momentutan ere kideak ensaioan daude, eta askotan egiten dugu broma gure artean, ez? Imaginatu zaitez, gu goizero hona gatoz, aretora, ensaiatzen dugu, dutxa, eta dutxatik atera, eta 20 kazetari, ze muskunda gaurko ensaioa, honek hanka bihurritu du, urrengo emanaldia nola ikusten duzu,
bigarren hilaran jarri zaitu ez lehenengoan, entrenadorearekin, zuzendariarekin haserre zaude, eta hori, egunean 3 gutxinez, teleberrian, kirol saioan, eta bar. Alderak eta ariketa fisiko iguala da. Diferentzia segurazki da, guk ordu bikoitzak edo gehiago sartzen ditugula, eta baina hori da daukagunan, entzan ze komunikabidek Euskal Herrian berdin zaite hizkuntza edo erabiltzen duena darama disko baten, ikuskizun baten aurkezpena, estrenoa bere azalera. Neri bat burura etortzen zait, eta gertukoa, eta ez dakit gehiago. Eta gainontzeko guztientzat anekdota batzea askotan, eta ja, juten bazea beste batzutan, aurkitzen duzunean, kultur sailera eramaten dian, albistetako batzuk zeintzuk dian, eta zeintzuk dian erreferentziak, eta zutabe batian azaltzen danian zuri buruzko auskalo zer esaten, ez da ideikan ere, horrek adierazten digu, ze ikusgarritasun dugun, baina batez ere, esango nuke, ze kriterio edo ze kriterio eza daukagun kultur gai hauen inguruan. Eta hemen sartuko nituzkezakoan, komunikabideak segurazki, baina hau ere da, erakundeak, alderdi politikoak, orain hauteskunde giroan gaudela, edo hemendik pixkaturrunago geratzen zaigu, baina hemen badienean ere, euskal nortasunaren eta adierazlea, euskal kultura dela oso garbi gelditzen zait. Gero, erakundeek dituzten kultur politikak, baina herritatik hasita, herritatik, piramide hortan, gorenera junda, badakik zeintzuk diran. Eta komunikabidetan ere bai, badaukan lekua dauka. Hori, astebetez, herri honetan argitaretzen diren egunkari guztien kultura sailak begiratzea besterik ez dago. Inflaziorik ez dut ikusten zu. Oso errez. Izan leike gune, txiki, konkretu baten. Eta egia baita ere, inflazio hori ez egondare, Andoni Gainarekin ados egon naiteke horretan. Uste dut, kriterio falta orokorra dala, ez? Eta kultura ere dena balekoa dala ere, orduan, berdin zaigu, nobedadea dan edo zerta, hartuta jartzen dugu, eta ez daukagu gaitasunik kontestu orokorrago baten jartzeko, alderatuzunak egiteko, ekarpenak aztertzeko. Orduan, uste dut hori ere azkenian dela, kulturari orokorrean ematen zaion garrantziaren seinale. Eta horrek harremana dauka, haien ez prestigioarekin, baina lehen hitzein dako horrekin, ez? Hartzailearen zera horrekin. Askotan, gure kasuan segurazki, erronka izaten da, jendea enteratu dadin zer egiten dugun. Edo ez aurkezpen bat agian hemen Durango, plas, baina gero hasi aurretik aipatzen genuen Ruper eta biok, ez da? Emanaldiak edo kontzertuak egiten zuaz, eta bainela 10 hilabete egindako zerbait, ja da, zarra ez, zarra baino zarragoa, ez? Eta ja badirudi prehistorikoa ere bai, ez? Eta horren jarraipen, lekutara iritsi, nola sortu, nola komunikatu, hor izugarrizko zera dago. Musikaren esparruan, Ruper, azken aldian asko musikariei asko entzuten diedan kontu bada bintzat, edabidei dagokinez, ikusentzunezkoetan, ziurazki gehiago, baina apenas dutela presentziarik. Nik uste beti ez dute da nola izan, eta erretxeago den, eta portzentaiekin azten bagara, Euskaldunok ez gara 125 ere, gure herrian. Eta protekzionismoak ez luke salbatuko, egoera hori nire ustez. Naiz, lurralde askotan praktikatzen den zerbait izan, hau da, babestea, erabat ados nago, jonekin da pentsatzen nahi nola ekarri musika zen eta musikariena, musikarien eguneko bizitza ezin aldenduago dago prestigioaren ideiatik. Hau da, nik uste
musikari, hau da, interpretea, ofiziozko interpretea, baino lantegi apalagorik ez dagoela gure gizartean. Ordainari buruz ari naiz, bakit euskaldunak ez duela hortaz hitz egin behar, baina Hitz egin. baina iruditzen zait hola den, hau da, batzuetan galdetzen diaten nola zer eskatuko nuken, eta etortzen zait burura Frantziako sistema behintzat, hau sindikatuen kontua da, ez nirea, baina badago intermitente modu hori, bakizu lan egiteko, zenbait hilabetetan, da kotizatu ezkeo hainbat egun, bakitago oso prosaikoa dela, ez, baina baduzu eskubidea geldiune bat egiteko, demagun urrengo obra montatu ahal izateko, Frantzian. Hemen musikariek, ezautzen ditut adinekoak, profesionala hundixak, nekez bizialdienak egiten dutenakin, eta hau ez da krisiaren kontua, lehenagotik ere bat hor, eta herri musikak ez nuke ziniko izan nahi, baina beti izan du hortarik. Duela bakarrik 80 urte, herri musikariak heltzen zirenean herrira festak zielako, etxe honeko amak alabak ganbaran gordetzen zituzten holako personaiekin ez berba egiteko, eta etxagun holakoa zen, eta musikariaren jitearekin datorren zerbait da. Eta ni uste boterea nolabait esateko baliatzen dela hortaz, beti baliatu dela. Individualtasunaren ofizioan nahi gara, ez du elkarteik, ez du antzerkiko egituten bezala, eta ez du izango, Ez duzu izango. Ez. Eta musikaria da lehenagoko torerua bezala jatzen zan trenez ondoko herriraino, eta geroan alokatzen zuen Dodge bat edo Mercedes bat edo zehozer, ze maixua aliau behar da plazara bihar da moduan, maixu bezala. Eta hori da, eta beti izango da, nire ustez. Orduan ez dakit oso musika munduan prestigioa gure arteko gauzat, eta gero bada horren islada prentsan. Iruditzen zaite, guk hasi ginenean kantuan etzan Euskal Irratirik. Eta demagun Bilboaldeko adin bateko jente guztiak ezautzen du nire kantu bat, Fasfatun. Fasfatun gaur egungo irratitan elitzake behin ere entzungo. Baina sasoi hartan, Euskal Irratirik etzegoenez, Euskaldunen kantuak jartzen ziren bestien parian. Entzuten altzen un Rodestuaren azken diskoa, eta gero zurea, eta gero dakinorena, eta gero Txomin, eta gero Itoiz, eta Euskal Irratia hasi zanean euskeaz, nire irudipena da, trasbase handi bat gertatu zala. Hau da, beste kate askok esatzen euskeraz badu bere mundua. Eta orain, iruditzen zait, horako zerbait ezotetan gertatzen prentsa askorekin. Euskal gauzak, Euskaldunentzako, eta oso gai zaila dira. Nik badut uste lehen esan dudan bezala, ez dugula suerte izan kultura munduan. Nik uste Aitzol, Horixe, Lauaxeta, orduko jeltzalek zuten mundu kulturalura eraman zutela gerrak eta erbesteak, eta gero eremu handi batean egon gara. Oraintxu uste dut maila politikoan gorenetan ez dagoela garbi zer den kultura herri hontan, ze hizkuntzekin behikulizatu behar den, behar otedan babestu ala ez den behar babestu, eta ber gauza bersu munduakin edo zeakin, oraintxu hasi dira bertsolatzalekin behintzat nolabait konponketa baten bila, ikusirik nolako injar hartu duten eta abar, Baina iruditzen zaut, egon garela luzaro, hori, eremuko dunen atzetik, Joseba hemen dago, da uste dute. Alegia, bizi irauteko premia dagoenean,
prestigioaz hitz egitea, akaso zail egiten dela. Azte honetan bertan, eta kasualidadea, gura ere musikari hori izaten baitzidan gaia planteatzen, prestigioa ondo dago, baina jan egin behar diago. Eta... Bueno, esan dezagun, oaingo gizartian, baldin badao neurgailu bat, hoixe da lasosa, ez da, orduan, demagun ordaintzen ez da lana, zendako da, izen handi bat botatzeatik Picasso bain handi. Bere horagatik, dudarik, baina baita ere bere horagatik ordaintzen denagatik, ez? Zan nahi dut, barkatu golako, zeetan zartzi da, antipoetikoak, baina... Ez duela prestigioak, baldin eta badago, ez duela ziurtatzen egoera laboral duin bat, edo hori ere asko entzun hori da. prestigiotik aratago doia, ez? Esan nahi dute... Nik uste dut Euskaldun jendiak badugu joera jendian ganako, ez dute irakurtzen hizkuntza bat galtzen duena, ez dakiz zer, baizik eta egiten ez duelako izugarrizko zamakin dabiltze Euskaldunak mundu hontan. Denakin kumplitu beharra, zinditeke, bizi behar da. Eta orduan jendeak egiten du alduena. Eta gu babesten gaitu ikeragarri. Ni azten mutikotan azten ginean kantuan. Esparta Liliput, igan bainatzen ditun kokodrilo, baina zer da? Zer da beri itxajo, eta hola da, mundua. Eta dantzan bebai, nik uste dute horrek ez dukentzen, Jonek esan duen guzia zen, eta egiazki hasi herrietako antolamendutik eta goraino, iritzen zait batzuetan kulturan jartzen dutela sonidoan bezala batzuetan monitoretan sekulan sonidorik egin ez duena. Eta oso gauza kuriosoa. Gero askotan ere, eta baita ere, beste lurraldekin eta bar alderatuz, esan duzu, gauza positibo ugari ere baditugula hemen. Netesan badira, gertuen duten esparru hortatik begiratuz, badugu antzokizare txukun bat, zirkuituak daude, egiten dira gauzak, bai? Bestalde, bai da sensazioa, lehen esaten nuen hortatik, ez? Goi mailako zera, erizpide politikak ez daudenez, denak dira gauzatxoak, ez? Eta hor kokatze batzutan, ez da erresa, bakoitza gure ikuspuntutik, baina hor kokatzea ez da erresa, ze izan ere, askotan alderatzen zu, eta beste lurraldetako kideak eta bar, iruditzen zaie hemen paradisuan bizi gehala. Zu, herri oxarra bazea, Euskal Herrian bertan ze ezberdintasun ditu, orain arteko Nafarroan edo EAen gertatzen zen mugimendua, naparrentza gu paradisuan. Eta guretzako lehen Ruperrek intermitentziaren eta aipatzen den, baxena fartarrak edo errenterin horeretan bizi horde, zendaian bizi izango baniz, ez nahi pentsatu ze lan berdina egin ez nola biziko nitzateken, ez? Horregatik zumarena esaten nuen. Hori, inberdugu altxa, eta gero betiko askotan gertatzen da, ez? Hitz egiten dugun hontaz, bai, eta badaude, kulturan norbait egatatzizu kontua, bitu, urte hontan zenbat inbertitu dan, bai, egia da. Hortan zenbat kuntzaigu ladrilloan, eta gero ladrillo hori bete berduenak, ez? Nun dago edo askotan esaten dena, ez? Ikerketa bat enkargatu dugu, pixkat sorkuntza zen norabidetan jumertu, bale? Eta orduan, ikerketa egiten duenak presupuestatzen da hau, eta gero segurazki etorriko dira galderak eta ingo digute test bat, ikerketa horrentan, eta hortan gelditzen da, horrelako... Dantza bat egiteko bukaeran. Horrelako asko gertatzen dira, orduan, sensazioa bai da, batzutan ere nola jarri behar da, edo, jarri nahi dugu, baina, hemen, eta hau, eta beste, eta tal, eta, ez? Eta horrekin bide komun, sendo, etorkizunari berez, nik nekez ikusten diot. Eta
ojo, hau batzutan badirudi negarrezari garela beti, eta gauza positibo asko ditugu, nik uste baditugula bai sortzaile mailan, bai azpiegitura mailan, bai laguntu, baditugu gauza oso positiboak, baina uste dut, bueno, horiek zalantzai gabe indartu, tal, eta norabide batean jartzea da nik gehien faltan sumatzen dudana. Bueno, saioaren hasieran ez dut aipatu, baina ja bukatze aldera ordu bete inguruko saio aiteko asmoa gendun, eta azken galdera bat edo botako diet, baina gero zalantzari gabe aukera izango duzuen, nahi duzuen ura galdetzeko sarri gainera publikoak eta jendeak egiten ditu galdera interesgarrienak, eta bueno, aukera izango diegu bukatzen juteko gai bat atera nahi nuke, bueno, lintxo da aipatu dugu zerbait, baina sariena da. Sarri ez dute fama honegia izaten, baina eraberean prestigiorako bide bezala ere hartzen dira. Biek ere sariak jaso izan dituzue, aurten azkena Kukairekin Max sari horietan, zeuke aurten adarra sari hori, pentsatzen dut saritik sarira ere aldea egongo dela, baina bueno, zein balio ematen diozue sariei? Hau da, barne maila honik aurtengo adibide esate batelako, ez? Jo, Max sari batzutan, gure kasuan, 2 sari jasotzea, lehen hitz egiten genunarekin. Hau da, guk jela jauziak ikuskizunarekin 2 Max sari jaso ditugu, eta lan hori oinarritzen da, jota, dantza jauziak, horri buruz egindako irakurketa bat, bai musikan, bai interprete mailan, eta bueno, askotan, prestigioa bat eta beste, eta gure kompleju, gure zilborrari begira hori, bueno, kontestu orokor baten, norbaitek erabaki du, hori dela, Espainiar Estatuan aurten, urte honetan, lanen artean, elenko honena eta sortu den musika honena, ez da? Inork ez du pentsatu tradizioa, euskalduna, tal, ez, besterik gabe, ez? Barne mailan, hombre, gezurrik ez dut esango, txute bat, bada, ez? Ezer ez duela aldatzen oso garbi daukat, barne mailan, baina, bueno, ni konstiente naiz aurten, kasu ondan esate baterako, lantaldean bertan, suposatula, txute bat, ez? Eta, bueno, poz bat, poz handi bat, eta, bueno, poz horiek ere nik uste, ospatu inberdiala, da askotan badirudi, ez, jartzen gala, sariak, ez, bueno, eta irakurketa asko inditzakeko horren baitan, baina nik garbi daukatena aurten, gure baitan, poz bat izan dela, eta poz hori, bere momentuan ospatu genula, eta oso pozik gaudela. Kanpo aldetik eta, bueno, batzutan, guri gertatu zaigu, hemendikan kanpo esate bateako, los vascos del Max izatea, zenbait lekutan, orduan. Bueno, ona txarra, bueno, norri baten batzutan identifikazioak behar dituzu, eta identifikazio horren baitan, horrek balio baldin badu, jende batek, bueno, nola bait identifikatzea zure lana, eta plataforma batzutan jartzea, esango diogu, ongi etorria, ez? Kuantitatiboki ez dut uste elkarrizketetan, da honek, hau ezin da neurtu, sari bat berdin 25 emanaldi, ez? Kuantitatiboki enuke esango erantzun azkar bat eta daukanik. Bueno, azkenean horrek lortzen du, uste dut zabaltzea eta zabalkunde horretatik, bueno, egia da, lehen igual atea erditxita zenun hortatik, bueno, bintzat, gonbidatzen zaituzela sartzera, edo egotea, edo, bueno, jende batek uste dula, orain egon zaitezkela zenbait lekutan, ez? Kaso bitxia izan litekeena hor da, ez? Euskal Herrian egiten den lan eta jardura baten berri, Madrilen sari bat ostean jasotzea hemen bertan. Hemengo zenbaitentzat oso adibide garbi bat, bueno, ni horeretarra naiz, errenteriarra naiz, eta gainera horrez gain, konpainere bertan kokatuta dago, eta konpainia residentea da, eta guk lan bat egiten dugu, gure lan guztiak bertan estrenatu ondoren oso azkar pasatzen dira, eta normalki bigarren buelta bat ere, normalki ikusteko problema askorik ez dago ingurune horretan.
eta baten batek kalean, eta noiz duzu eman aldia, orduan, klaro, kriston interesa, eman genuen hain dela urte terdi, eta, bueno, hain dela hilabete gutxi batzu, ez, baina sariarena, bai, hori, eta orduan, klaro, kriston kezka, saria eman diote, eta nik ez dut ikusi, ez, eta, baina, eske gutxi ematen dezute, jendea ez enteratzen, betiko, ez, lehen itzen elkarrizketan zerratera dian, gai guzti hauek azaleratzen dira, ez, bueno, hor dago, ez? Eta bai, gertatzen da, ez? Orduan badirudi Madrilen, ez? Bartzelona nola izan zen, Televisión Española emantzun gala, eta urrengo gunean, ez da izen bat albiste egiten atera zen, orduan ematen du, izan daitekela, ez? Edo aintzat hartu daitekela. Betiko kontuak dira, nik ez dut garrantzirik ematen, oso garbi daukat, horrek balio baldin badu, egiten aigan lan horren zabalkundean laguntzeko, ongi etorria, eta esaten nuna. Eta lantaldean beti gizkizi etortzen olako gauzak, eta ospatu genuen, eta normal gertatuz balitz bezala jarraitzen dugu lanean lehen bezala xe. Bai, hola da. Niretzako istripu bat bezala hartu nuen nik... Istripu bat? Bai, saria dena. Honik neke ezatean nintzen, baina esan behar dut pensatzekoa dena dela, delako adarra saria dela, nik dakidala euskal musikari ematen altzaion bakarra. Ez da egon besteik. Nik pensatu nuen nola esan dezaket ez ez, olako bigarren urtia zen, eta Donostiako udalak ematen du, eta bai, horri eranzten diot Jonek esandako guzia. Salbu eta bakarra izate horrek, demagun literaturan badira dozena bat sari gutxienez, orain burura etortzen dizkidanak. Horrek ez du biztan denez literatura salbatzen, baina mintzo da egoera bati buruz, dudari gabe. Zer prestigiatzen den, zuen gai lotuta, zer den zailago prestigiatzeko, zen eta euskal kantua, orduan euskaraz behar du izan, orduan daueneko ez daude gurekin asko problema dakartza, herri musika beti. Eta nik uste horregatik hartu nuela gogotik eta eskerturik zentzu hortan, hortik aitzina, zesango izut. Guretako hemen egotia bezalatzu, kantuan ahitzeko balio badu, hainbat hobe. Esan nahi dudana da, gogorazten dit niri promozioarena. Disko bat buruan daukazunean, benetako beldurra duzu geroko promozioari. Eta gero, kontuetzen zara nolainoko privilegioa den. Nola dauden musikari asko, liburu idazle asko, dantza, ordainduko luketenak, gogotik hartuko luketenak lan hori, zen eta horrek zehatzen zaitu. Orduan hor bada guztiz modu kontradiktorioan bizi behar dien gauzak, eta beste lanbide askotan bezala, instripua gainditu behar. Noiz edo noiz. Gainditu duzu. Hortxe nago, handioke nekez. Tira, ederki. Bukatzeko esango nizueke edo galdetuko nizueke, sumatu duna gati behintzat prestigioa, zer ikusten duzu gehiago, norberetik eratorritako barore bada, zuk esan bezala subjektiboa, edo mamu potolo bihurtzen den zama bat? Ez da horren beste. Ez nioke hainbeste pixu jarriko hitzari ere. Eta gainera uste dut, zure baitan baino hartzailaren baitan dagoen gauza, Ruperra egin ados, langile arrunt, huts, sentitzen gehala, ontan jarduten geran guztiak, eta gainera uste tala behar dula. Izan daiteke zure lanak jende aurrean emateko denez, segurazki, tailerrean edo ofizinan dagoenak, ez du hainbeste jende ikusten, eta zurea, baina denak era langile, eta uste dute normaltasunez eta naturaltasunez jardun berdegu horretan, eta ni behintzat hori da gehien gustatzen zaidan, hau da, ontan aritzen zea,
sorteko, aritu zaitezkela, baina langile bat, besterik gabe. Orduan, prestigioaren kontu hori, gehiago ikusten dut, askotan, holtzatik bestaldera hoien pentsamendutan, edo nola jartzen zaitun, edo nola etiketatzen zaitun, pixua inundik inora, eta gainezke beti ala, kontan langile bat. Ez dago aparatuik hemen prestigioa sortzeko ezer ezetik, ekinaren ondorioz ezpada nekez gailenduko da inor. Eta baldin badatorre musikari egile edo zeinen arotz baten izen ona beti ekimenetik etorriko da. Eta lehen potxa ipatu zu, eta esan dizut, han ibilitakoak hasi jarraituz balute idazten, nekez gogoratuko zen ekimenura, bergauza, takit, ez doka mairu buruz, edo nahi duzu nahi buruz. Dugun, zakit, privilegioa bezala bizi dut, hau, pasioa da. Zezela berte koreografoarekin eta dantzariarekin, azken bizpairu urtetan pranko gongera eta lanean, eta esperientzia hondiko gizona, eta maixu bat, ez? Eta are egizaten zu, 40 piku urte profesional gisa, 60 piku urteko gizona, eta bera artisau sentitzen dela. Eta uste dut, badala, ez dut, naiz nire ideien gorputzaren bidez adierazteko artisau bat, ez? Txikitasun hortan, batzutan badirudi jarri nahi ditugula agian behar baino foko gehiago ere, ez? Artista, tal, distantzia, beste dozen kazetari batek, iturgin batek izaken lanaren berdina egiten dugula, jarduten gehala aldugun neurrian, eta, diferentzi bakarra da, gure lanak gero jendaurrera plazaratzen direla, baina, pillo. Ederki, eskerrik asko. Nik badut Galdera. Haupa. Bueno, kaixo, nik azetaria naiz, afizioz pixka bat ere bai, eta aipatu zuen prestigioa neurtzeko oso neurgailu, bitxiak daudela edo ez daudela, oso zaila dela hori neurtzean. Nik badut bat, nerea, esperientzian bizitakotik abiatuta, eta da hizkuntzarekin lotutako kontu bat. Euskal sortzaile batek prentxaurreko bat ematen duenean, lehenengo galdera euskeraz bada, bigarrena euskeraz baldin bada, hirugarrena euskeraz baldin bada, sortzaile hori, sortzaile bada. Sortzaile horrek handik urte batzutara, berriz ere, prentxaurreko bat ematen baldin badu urrengo lanarekin, eta lehenengo galdera euskeraz baldin bada, baina bigarrena, hirugarrena eta laugarrena erderaz, horrek muga bat gainditu du. Ez dakit, zuei pasatzen zaizuen, badu hor prestigioa, eta esaten zu, koño, aurreko urtean hemen nengon, eta honek zerbait egin du nonbait, ez? Edo jendeak hartu du aintzat. Bai, bestia izan daiteke zergatikan hartu aintzat, ez? Kalakaneko lagunak etortzen zaizkit burura, ez? Nola, oain dela 2 urte, jarri ordainduko nuke edo zer, baina seguru nago hainbat komunikabidetan Eliak elateako, baina, ni por el foro. Eta, ez, orain azken diskaren aurkezpena 2 horritara nola ateraza, baina ez berain Madonak inkantatutakoak eta gaztelerazkoa zen, ez? Batzutan ikusi behar da ere nora, ez? Baina, bai, neurri baten bai, baduzu zentzua, bai, ni ere formazioz zerbait ikasi baldin badut ere kazetaritza ikasitakoa naiz, eta kazetari izan dakoa, eta horrelako gauzei batzutan ere erreparatzen diot, eta bai, uste dut arrazoi duzula. Interesgarri da, hori zen, eta berriki Katalunian ibili naiz kantuan da deigarri egin zait nola naiz politikan sartuko, baina nola ze jauzi eman duten hango gizarte independentista buska horrek onartuz katalanei da bat naiz hizkuntza bigarren planoan utzi. Joseba Sarrionandiak azken liburuan horretaz ere hitz egin du, eta lehen esan dudan 105 hori, uste dute minoria izatearen pertzepzio handia eduki behar duela, zehatza.
Eta Inigo galdetzen zuenaz, iruditzen... Ni ekintoa dielako, eta gogaituta daude musikaz idazten zen, eta musikan aritzean nekeza da, baina musikaz idaztea are gehiago, dakizun bezala, desagertu da periodikotatik, zail hori. Baina iazki, bada nik uste neure aurreko musikari askok nekez egin zutela aurrera, Euskal Herriko erdaldunen babesa gabe, oso importantia da. Izugarri importantia da zen, eta kantuak ez badezake, naiz neurri batian gainditu muga hori, hau da berbaz berba ulertzearena, uste dute hor nun baite arazon bat badagoela, hori gertatzen da, lehen esan dugun bezala homologazio horregatik zaila da, zuk entzutia rock alemana edo grekeraz, baina hori kenduta, nik uste dut izugarri importantia dela, ez dakit, ez dezaket imaginatu itoiz bat, oskorri bat, Mikel Bera, Benito, hemengo erdaldunen babesa barik, eta askok sentitzen dute hor oi hartzun bat, euren eziketak edo galerazi diena, hizkuntzaren bitartez. Orduan nik uste kantuak baduen paper hori, eta esango nuke baduzula arrazoi puska bat hortan, pasadiz hortan. Jendeak nahi zure hizkuntza ulertu ez, kantari moduan edo musikari moduan onartzen zaituenean, hor badazubi bat eraikia. Eta nik uste batzuetan ikusirik muga hori nola dan gogorra, askok hautatzen dutela atzea bidian, gotortzia. Esango nuke xaguaren burua izan ezen ez lehoiaren buztana. Eta hor bada gatazka burruka bat beti planteatu behar dena. Azkunde zeroa baita ekonomilariek esatuten bezala gibelat egitea, atzea egitea. Eta nik uste importantea kantuak ez du mugarik ezautzen, eta hor topikoari lotuko natzaio, dantzaz esanik ez, baina bada zer egina hor izugarri. Eta batzuetan iruditzen zaite, hemen Durangoko azokan bertan zenbat eztabaida behar ote zuen bakarrik liburu euskaldunei buruz, hau da euskaraz idatziteko liburu, edo baita ere euskal gaia jorratzen dutenak, edo hemengo egile batek, hemengo hiritartasuna luken egile batek egina. Eztabaida horiek asko izan dira, eta batzuetan nahi izaten dira paraleloak bakarrik euskaraz eta abar, betiko bat azka izango da, baina uste dut literatuek inungo eztabaida hundirik gabe nik dakidala, hasi dira denak itzultzen sistematikoki euren liburuak espainolera edo beste hizkuntza askota da. Horrek beharko luke eztabaida hundi bat, seguru asko atzetik, dakarren etorkizunagatik. Kantuak nik uste berez baduen hori egiteko baitasuna, eta hortxe geratuko nintzake. Bai, gaia onditxa da, gaia onditxa. Hor geratuko gera edo besterik? Tira, ba, eskerrik asko, bioi. Eskerrik asko.